Ordenabe zerbitzu teknikoa lan munduan euskara txertatzeko doako zerbitzu bat da, helburuena enpresetan euskara gehiago txertatzea. Kasu honetan, Guardia Arabako Errioxara ekarri dugu proiektua eta Guardia Arabako Errioxako enpresa eta upategietan pixkanaka euskara txertatzeko helburua daukan zerbitzua da. Euskara gure elkartean txertatzeko aukera dakar. Pausoz pauso, aholkularien laguntzaz eta ekintza txikiak eginez, aldaketa handiak egiteko aukera ematen digu. Alde batetik, hiztunen eskubideak bermatzeko, irudia eta marka bertakotzeko aukera ematen digu ere, posizionamendua hobetzeko, hizkuntza sare eleanitzak, bezeroak, hornitzaileak eta langileak kudeatzeko, hiztunen eskubidea bermatzeko, bezeroak, irudia, marka bermatzeko, aurrera eramateko, kalitatea bermatzeko, bezero, hornitzaile eta langileen arteko kudeaketari laguntzeko, batzutan ez dakigu nola aurrera eraman eta laguntzaile izango zaigu. Enpresetan, bezeroek, hornitzaileek eta langileek hizkuntza desberdinak hitz egin ohi dituzte eta askotan ez dakigu nola jokatu. Hori kudeatzeko aukera ematen digu proiektu honek. Azkenean gure bazkidei lagunduko die hizkuntza proiektua aurrera eramaten. Horrez gain, gure kasuan bezala, bezeroak erakartzeko baliagarria izan daiteke. Bertako hizkuntzan, bertako produktuak saltzea turismorako erakargarria delako. Haurrak eta ardoaren ibilbideak haien bazkidei galdetegi bat bidali diete dagoeneko, beraz, upategi eta enpresek egin behar dutena galdetegi hori erantzutea izango da. Behin galdetegi hori erantzun da, gu jarriko gara beraiekin harremanetan eta hor hasiko gara prozesuarekin. Beraiekin bilera bat lotuko dugu, diagnostiko txiki bat egingo dugu eta oso garrantzitsua izango da diagnostiko hori egitea, hori oinarri hartuta emango ditugulako hurrengo pausoak. Diagnostiko horren arabera planteatuko ditugu edo proposatuko ditugu pauso zehatz batzuk eta beti enpresa edo upategi bakoitzaren erritmora egokituko gara. Aurretik aipatu bezala, gure ingurua euskaraz ezagutzeak ateak irekitzen dizkigu eta ingurua hobeto ulertzen laguntzen digu. Irudia eta marka bertakotzeko aukera bikaina eskaintzen digu ere. Guardia, Arabako Errioxa, euskaraz ulertzeko eta zabaltzeko aukera, besteetatik bereizteko aukera. Azkenean euskarak ematen digun aukera da bereizteko aukera, beste upatiengandik. Eta hori azken finean da bereizgarriak egiten gaituena da beste punto bat ematen diguna enpresei. Ardoaren lurraldea euskaraz ere ulertzeko aukera bat ematea eta upategiek eta enpresek ikustea horrelako pauso txikiak emanez ere aldaketa handiak lor daitezkela euskara txertatzeko aukera izango dutela eta euskarak haien enpresan txertatzeak ze onura dakarren ere. Ilusioz eta gogotsu ekingo diogu proiektu honi, urte berriari erronka berriak jarriz. Aldaketa txikiek eragin handia izan dezaketela ulertuta, aldaketa horiek egiten saiatuko gara. Abra eta ardoaren ibilbidearen laguntzaz egitea eta beraiekin egiteak eragin biderkatzailea ere izango du, beraiek izango ditugulako gurekin batera lanean eta prozesu horretan ere parte hartzen eta pixkanaka hemen ere euskara txertatu eta guztion eskura izatea. Aurretik aipatutako aldaketa horiek eragitea, euskara gurean txertatzea eta guk zein gure bazkideek zerbitzua euskaraz eman ahal izatea. Era natural batean euskara izatea bezeroei, langileei eta bai jabeei beraien artean lan egiteko tresna bat. Pausoz pauso, poliki-poliki, baina azkenean izan behar da, euskara izan behar da bereizten gaituen zerbait gehiago, ez? Gauzak ondo egiten ditugu eta euskeraz.